eta ondo, oso pozik eskerrik asko konbidatzetik, plazer bat izan da. Zuri etortzeatik, Martxelo. Benetan da, plazerra beti zurekin egiten. Eta, zea horrenik ez daugatu. Gaur agurtuko dugu saioa kantuan. Bueno, kantatuko du batez ere Maialenek eta gu saiatuko gara laguntzen edo. Ze Martxelo kantza ez du oso. Ja, bestia aukeratu du Maialenek. Bai, eta bestia aukeratu dut gainera Martxelorekin gogoratuta. Eskerrik asko. Bai, lehen aipatu dugu pixka bat zu Katalunian asko ibilia zerala. Orduan, Katalunia, Euskal Herria, azkenaldiko gorabehera guztiekin eta denok kantatzeko moduko abesti bat zein izan ziteken. Ba, aurre zarra, ezta? Lastaka. Ba, lastaka. Katalanez badakizu, Martxelo? Parlunan bika... Abestia, Abestia. Kanta, ez. Ez, orduan euskaraz Toma. Hori gainera okerrez balin bano, itzulizun Xabierretek eta gero intzun oso famatua Gorkaken errek. Xabierrek ez zuen kantatu. Baina uste itzulpena Xabierretena dela. Xabierretek izutzen bai. Guk ala abestuko dugu orduan. Xabier Lenderen versioa. Eskerrik asko, erakutsitako guztiatik, Martxelo saio horretan. Zuei. Antxon, opazu, Maialen, eskerrik asko zuri ere. Tani. Zurine, tolonegro, zuri ere eskerrik asko. Eta batez ere zuei gaur ere, horri izategatik. Beti bestela, itzuliko gara. Lastaka. Zapatek zion Bere etxe aurrean, goizean goiz bantegira irtetzen Zanean ez alde gazte ikusten, gure etxola zein da. Desegiten ez badugu, bertan galduko gera. Baina guztion batera, saiatu botatzera, usteltzen hasia da gota, laizter eroriko da, igutzaio hortikan, tabultzanik hemendikan, ikusiko den nola, laizter eroriko da. Baina denbora badoa, nekea zaigu hasi, eskuak zartatu zaizkit eta indarrak utzi. Usteltzen badago ere, karga badu oraindik, berriz arna sartzeko, esaigun elkarrekin, baina guztion batera, saiatura botatzera, usteltzen hasia da gota, laizter eroriko da, igultzako hortikan, tabultzatik hemendikan, ikusiko den